Nola bitau, perfume bat erosi eta azkenin amorrur matie. Gaur esplikau izuet, oinarrien ze atik eta zein berdan perfume bat aukeratzeakuen. Eta bat iba presioa baldin baduke. Lelena, tirak ondo daude, baina tirak daude ondo deskartatzeko. Así que hasierako fasien ibiliko ditugu. Usait ezberdinak probatzeko. Pentsau, usai diferenti probatzen dituzunin hor gelditzeiela. Gorputzin gelditzea baie, gehiago fijatzeia. Orduan, hau deskartatzeko modu oso praktiko da. Baina horre bakarrik ez digu balio. Kontunuki hor da, pentsau, pertsona batek pH-atik, temperaturiatik, alimentazioatik, gauze askoratik perfumik diferente reakzionarik, azkenin kimika da. Tipikue lagun baten usaila gustatzen zatzu, baina zuri desastre ditzen zatzu. Deskubritzen zuen, da diru erra gazta ondoren, zatezu, ostra, nahi izti balio. Orduan, papelakin proba ondoren izango litzeke gorputzin probatzien. Baina hor zartzea puntue, beti izateana, irteera, bihotza eta fondoa, esateana, salia hasieran, denbora gutxien aldeitan gauzea da utzin bertzaia aldeitan. Gaina hor sartzea baita alkohola eta bat. Horre utzin bertzaia pixket aldeitan. Eta gero minutu da sartzea, ordu erdi eskogota fonduen. Orduan denbora bat berdu. Horrek ere, gorputzea juntatzeko eta reakzio bat, eta ikusteko nola ertetzen, atzeko usai horrek. Eta hori antzemateko, egokilena zer da, denbora bat ematie. Eta salein probatzie. Adibidez, berdenin likezuna da, pixka bota, tirakin proba hau, gustokoen aukera hau, azalin bota eta buelta bat eman azpiti. Eta gero handi denbora batea, ja uzaitu duzu hori landu da, eta ja badakizu hobeto, zein den zutzako egokile. Normala bezala, honera izango litzeke, asko ez probatzia. Sei taula, ez da egokilena. Alare, badao jendie, esperientzia egokena, eta pila probatzitu eta distingitu ditu. Danok ez ikia egualak. Ze, usaien aldaketaz gain, baita ere usaimena eta esperientziek alde ditu. Eta pertsona batzuk belaxe deskartatzen ditu usai batzuk eta beste batzuk beti zalantzetan daude. Badakizu, aholku beharrazu, tema hogitzein, proba hogiteko, eta horri azpeitira, eta horri balberde drogerire eta hemen egon naiz. Arte!